izena da, nola, noiz hasiko saiatzen da, udaran eta nola esan nion mutilai, San Ferminak eta gero. Eta izan zian sekulako San Ferminak. Ez dakit mundua bukatuko alitz bezala ospatu genitun. Bizpairu gune ginen hor Iruñan, eta pixkat lehengo bizitza horrei agur esatea bagindoaz, jungo bagina bezala, ez? Testa inaurretik edo susmoa neukan, baina ja, hor azaldu zianen marrak eta ikusitako lehenengo sekulako besarkada Juleni, ez? Eta gero ja, pentsatzen hastetzea, ostras, ez beste, hainbeste emakumen gorputzetan ikusi eten hori, nahi pasako zait, eta ja, benetako forma orduan hasi nintzen, ematen, ze ordu artezan asmo bat, ilusio bat, gogo bat, baina ja, ostras, aurdun naho. Nik denak gero ingo nun, eta iristen da momentu bat, ez dago gero. Nerea izan de gaztetik eukiko nitu numiak, paser super guai, kolegita, nere umeekin, gero kontrakoa zan, zenbat eta bizitza gehiago bizi, ez? Baina limite badago, porque orduan zatezu, hombre, lurrera bota nahi den nere umeekin jolaztea. Eta azkenan ama izan zinen 43. Bai. Zergatik 43? 29 urte eskondu nintzen, eta ez etorren reglioa jatzen jatzen nian, izan disgustotxu ba. Baina gero urrengo benin ez daiznik, ostera egunerokotasunean, aztu txinjatzu. Da honetxe urtik urtik itxugan. Eta 35 ja, pentsanean, ostratxo. Hemen datorre, ja, tempora pilo baten, da hori ikustasunin ingurun, bai. Zure lagun guzti, ja, derrepentinarek, nahi baripe, aurrun gelditzu, ero segizan, tranquil, zuzara emakumia, zuzara iseko, zuzara laguna, zuzara no seke. Ederto, baina nik ama nahi dut izan. Ai, zeu bai bizi, zeu bai dakizuna bizitzen, beti, zeuk eta dakizunik zer pasate duten, hilero. Plantan itzan, 40 urteaz, damen ez dator. Orduan joan biharri zen ginean, klinika batera. Pribatura? Bai, pribatura. Eta in vitroa hasiko ginila, eta landa guzti be, uneko gehia neukan bakarreko. Albiste hori nola jasozten nuen? Osea... Etxe neban espero? Neban espero, baina inundik inora bez. Senti neban orduntxe lehengo sensazioa utzune egina. Orduntxe sentiu neban lehengoa. Arriskuan ikusten zenuelako zure ametsura? Bai. Egia da, nire amets bat bete dudala bana izan ma. Balio izan dit, esperientzia honek, amatasuna bestera batera ikusteko, ezta? Beti imaginatzen duzu badana ondaterako dela, umiek jaioko diela, hasiko diela, eta, familia bat osatuko dugula, eta gauza ondo joango dela. Gero iar jaio zanien, egia da sentitu nabela, izan nahi zama, jazta. Jaiotza inguruko eriotzen inguruan, orokorrean, tabu handia dau. Jaioteko 5 egun falta zirela, karena edo plazenta umetokitik askatu izan, eta umea geratu zen oxigenori gabe, eta lehen izan bapatean. Heldu ginenean ospitalera, emaginak hasi ziren ikustenia taupadak entzuten ziren, gaina 2 egon ziren momentu horretan, eta ezer ez zuten esaten, ginekologoa etorri izan, eta izin-izilik, egon zen denbora bat ez hor, eta bere hitzak izan ziren. Ja lo siento, chicos. Da mundua erortzen jatzuan era, zuk zure semea agurtu behar zen duen momentuen, edo ongi etorri zeman behar otzazun momentuen, agur esan behar dutazulako. Eta momentu horretan, nahi nabean esan, dana bukatzea inbetarinen. Esan ziguten ez, hobeto da zuretzako, eta erditu behar dozu saiatu behar zara, normal erditzen. Emagin berri bat etorri zen, eta emagin horri esker, egia zen, prestatu izan ginen ja momenturako. Esan zigune, ia nahi gendu numia ikusi, ia nahi genituen bere oinatzak eduki, ia zer egingo gendu numea gaz jaiota gero. Eiarre jaio zenien, iziltasuna, eta esan ziren eoso hartu, eta
ikusten aben hor ondoan. Hiru kilo eta 300 horrek nire azalien sentiduna bezenien, oso unkigarretia izan zen. Bai, agurtu ahal izan ginean, argazkiak atera genituen, oinatzak ere hartu genizkion, eta bueno, hori izan da nire dolu prozesuaren hasiera. Neure amildegiaren ertzean naizela galderak atzetik bultzatzen nauela ezin dut erabaki honek biegingo nauela jakinaren gainean neu naizen beldurrez beste neu bat sortzeak zer emango didan eta zerken du. Nola joan zen, lehenengo tratamentu gura? Zige izin zen, urte betekua, tratamentua, ez ustan urten. Zen, loteria tokaten da ez, zuri igual, 120 baukat. Eta benetan betzaten eban, baiet. Ezen izan horrela. Esan izan holan. Deituten hau batek laboratoriokuak, eta zaten, abortamos misión, los 4 son defectuosos. Bomba. Osea, ze pasada? Azkenean, ateratzen duten indarra, bigarren tratamendu bat egiteko. Bai. Eta izin zan harinaua, eta suerte hobi hauaz. Gogoratzen duzu eukene, aurdun zeundela esan zizuten eguna? Bai, perfectamente. Bai, Nola izan zen? Ni neuan, ez neu babesteko neure buruari, neuan, ez da urtengo honbe. Eta zauzkuen, joan, txera, da esango resultaua, más o menos ordu betan. Gu, lehioan eukaun klinikia, da arteara junginia. Zentru komertzialera. Zentru komertzialera. Zago narbizu, antxe telefonuari itxoten. Deia, antxe erdi jan. Zuk erantzun zenuen? Deuk erantzun eban, da zan eukene, ez positibo. Neure momenturik eta nipetza oso hori jontzuena nire bizi guztizan. Nipetza hori dala, nire momentua. Netzako erditzea izan da inoiz bizieten gauza potentena. Haurdunaldi osoan zehar, igual fokua horri jartzen digulako ez, edo nik behintzatala jarri nion, erditzeko beldurrari, lortu nun beldurri gabe iristea, baina gero, espero ez nun bezalako erdite bat izan zen, oso luzea, gogorra eta hor arantzatxo txiki bat eukinun, ze lokartuta neon, eta ezin izan umeakin azalazalakin euki, orduan, dolu txiki bat ere pasatzen nahi naiz, edozein aukeratarako prest neon ni ere. Baina egia da, jaio eta zesarea izan edo erditze vaginala izan da ere, nik nire burun garrantzia handia emanion, azalarekin hasieratikan umea eukitzeari. Ni arantza gelitu zait, hainbeste ordu pasata gero prozesu hortan eta hainbeste hilabete, hasierako momentum umeanekin ez zeotean arantza gelitu zait. Eukene semeak 5 urte ditu? Bai. Ordu asko egin dituzue parkean. Bueno... Eta parke honetan bereziki. Amentxe, abaroa parkean, bai. Nola gogoratzen dituzu, Joseban lehenengo urte haiek? Azikeria horrorosu izan zan, ze nik parto oso gogorra eukine ban, nik violentzio estetrikoa jasan eban. Junitzen holan handi, egunerik eta posen, zori jontzuen izango zan, dago txikitzu urten eban, 30 orduta gero, oso txarto. Oso txarto da horrek gero eragin batzuk euki bazan. Hasieran ez zenuen binkulurik nabaritzen? Nik eneban ulertzen ze pasazan, hainbeste maitxe neban ume bat, zelan ikusiten neban ezagutzen. Zuk amets aldarrikatzen duzu ama izan zarela. Zergatik egin behar duzu aldarrikapen hori? Daukadalako sentimentua, jente askok
ni eta ni bezala, jende asko dau, umea hil zaion emakume bezala, ikusten gaituela, abitu ordoa umea galdu duen emakume hori, edo, baina ez da ikusten emakume hori ama bezala. Ama izatearen aitortzak laguntzen da, gertatu jatzun horri be garrantzia moten eta erreal egiten, ez? Ikusi dut egoera deseroso asko sortu diezela nire inguruen. Kaletik joan eta bidea gurutzatze delaino, edo agurtu eta eguraldia hitz egin eta kaixo eta agur eta behintzat esatea, sentitzen dut, jazta. Oso gauza ohikoa da, baina gizartean beste gauza askolez hori bezkutatu egiten da, ez da? Niretzako izan zen kristona. Nire umie erditu, umea umearekin egon, umea agurtu, eta hori izan da, egin ahal izan duten gauzarik onena bizitza honetan. Si no canto lo que siento, me voy a morir por dentro. He de gritarle a los vientos hasta reventar, aunque solo quede tiempo en mi lugar. Eukene, zuri gustatzen zaizu esatea, ama 40 urterekin izan zaitezkela eta gainera Hori oso ondo. Oso ondo. Nahi da nian, gaztia nahi da bena izan, aldau. Eta nahosila nahi da bena, bebai. Non gogoratzen duzu Joseba, korrika edo saltoka? Mentxe, buelta-bueltaka, antxe, korro las patatas makina baten jo, antxe goxan. Eta gero, ikuak batzen, horrek zelan intxaurrak batzen, hor, da mentxe asko, jolas asko itxen genduzan, tailerrak asmaten genduzan, da mentxe, oso zuri jontzu eixen gara. Bai, parkeko ordu horiek nola gogoratzen dituzu, zoriontzuak? Oso zuri jontzuak, oso, bai. Zuri amatasunak zer eman dizu, zer irabazi duzu amatasunari esker? Nik zorizontasuna itzala, gehiago disfrutaten dut. Niri behin hau aldatu pizkatxu bat. Beti xen iku positibia, baina amatasunak behin hau zabaldu edo. Eta galdu eukene, zer galdu duzu amasarenetik? Neutzako espazizua, egizia zan. Baina ez daukat ardurarik, aiako da. Dena neukan okupatuta, eta hogain, haurdunaldiak batez ere, ekarri zitzen eta mesedegarri izan zen gaina, eoten ikasteko aukera bat izan zen haurdunaldia, ez? Hainbeste beharren eon pixkat, eta hogain, umeak intzesanik, ez? Ama izan ondoren, noski zure izaeran ere horrek eragina daukala, zatikan atzea sekula bueltatuko, horrek ez du esan nahi, ama bakarri nahi zenik. Ez, izango naiz lehen nintzen hitzea, gehi hitzea ama. Nere burua aurkestean, galdetzen badidate, ni esaten dut emakumea, euskalduna, txuria, eta ama ez da etortze zaidana pentsatu gabe. Gero ja pentsatzen jartzen naiz, ugalateako zait. Naiz, ez da ere iraultzailea, da zerbait nere burmuinean, ez da identitate bat ateatze zaitena. Eta zer esango zenuke galdu eta zer irabazi duzula ama izan zarenetik? Galdu dut intimitatea. Galdu dut denbora niretzat, ez? Hortan sartuta. Galdu dut lasaitasuna. Baina irabazi, egia da, asko irabazi dut, ikustea, lehen intuizio bat zana, gorpuztea, ikustea. Eta gero, beste gauza bat irabazi dudana, baina ez dakit irabazten moduan bizitzen dudan da boterea. Kudeatzea ez da erresa, ez da inoiz erresa, baina hori kasu hontan gainera hori maite dituzu, eta autoridade bat zara, eta, horrek prestaketa bat suposatzen du. Igual denak ez geunden hain prestatuak.